epaileak hasieran onartzea defentsak egindako zelatari batek egindako informea. Eta horrek eraman du, nola biktima berriro, juzgatzea behin de berriro, eta komunikabideak hortan gainera sakondu dute. Orduan, hori ze izan da, epailearen oker bat, ala behartuta zegoen nolabait onartzera defensaren froga hori. Bueno, niena zuzenbidean aditua. Orduan, esan didatenagatik, ondo zegoen edo egoki zen froga hori onartzea, zebestela defentsak indefensio hori badierazi dezake. Baina nik, pertsona modun, ez dut ulertzen zelan onartu daiteken horrelako froga bat defentsarako. Benetan uste dut, onartzeak bakarrik izugarrizko kaltea sortzen dauela ez bakarrik emakume horrengan, esan dodan bezala, baizik eta egoera larri baten dauzen emakume guztiei, ez da?